Txalapartan biok batera jotzen dugu? Inoiz ez esan behar nuen, tarteka bai, baina araua behintzat da, tartekatuta jo behar dugula. Hori da txalapartaren berezitasuna. Munduan, omen da hortik tresnaren bat ere horrela jotzen dena, baina oso gutxi daude horrela jotzen direnak. Orduan, gauza da, txalaparta jotzeko modua dela, batek markatzen duela ritmoa, kasu honetan egingo dugu Donostiako aitoon horiek edo jotzen zuten moduan, egiten zutela jakun, hori zen pixka bat erritmoa. Gero askartzen zuten edo polikiago egiten zuten, baina kolpea hori egiten zuen batek. Jakunak edo tukutunak esaten zion berak. Eta besteak zer egiten du orduan? Erantzun. Berak usten dizkion erdi horietan, tarte horietan, saiatu kolpeak sartu. Eta ze kolpe sartzen ditu, ere jakun, edo sartu dezake bat bakarrik, edo hutsunean. Musika eta denbora guztian batzuetan hutsuneak ere izan behar dira, esaldiak eta egiteko. Probatuko dugu. Jokinek egingo dut jakun? Egingo duzu? Eta nik itxatzen dut eta tarteetan erakusten duen ez dut da berarekin batera. Batera jotzen dut.